kultura artekotasuna. Hau da, hurrengo ikasturtean, martxan ipiniko proiektu importantietariko bat. Baina zer da kultura artekotasuna? Kultura artekotasuna, herrian dauzen kultura desberdinak, alkarreaz harremanetan ipintzia, beti be euskeria arratzixan da. Proiektu hau, UEMA elkarlanean garatuko du, eta proiektu honen protagonistak izango dira. Alde batetik ikastolia, eskolia, iturriotz eta musikaia, eta bigarren plano baten, jango liatekez. Aurreskola, andraetxia, eskola kirola eta aldarriak proiektua. Proiektu hau ja martxan dago. Lehenengo fasia garatu dugu, alkartu gara proiektu honetan parte hartuko duen eragile eta norbanako guztizok, eta alkarre ezagutu eta dinamika ezberdinak induz alkarreaz. Uda ostian, proiektuen bigarren fasiaz hasiko gara. Ekimen hau, proiektuen abia puntu izango da. Izan be, honen atzetik, ekintza gehiago antolatuko dira kultura artekotasuna ardatz hartuta. Kultura ezberdinen topagunia euskeria izan behar da.